beka hori lortu dezuten 500 gazteak, unibertsitate eta lanbide heziketako tituladunak eta zorionak eman nahi dizkizuet beka hau lortzeagatik. Gogoratu nondik antzoazten, zein den gure kultura, nola lan egiten den, ze azken finean norbaitek ikusten zaituzte denean, pentsatuko du euskaldun bat dago. Euskaldunek nola egiten dute lan, bazuek izango zeate ordezkariak zaudeten lekuan. Ditatzea izatea zuren buruetan asko eskertuko dute eta eskertuko dugu guztiok. Disfrutasi, pero siendo eso, proactivos y vosotros mismos. Tenéis que crecer como personas y crecer como profesionales.